Presidente jauna, legebiltzarkideok, arratsaldeon guztioi eta benetako plazerra dela zuekin hemen egotea bertatik berta hezkuntzaz hitz egiteko. Gaurko agerraldiaren helburua Euskal Hezkuntza Sistemaren diagnostikoa Hezkuntza Batzorde honetan aurkeztea eta partekatzea da. Hezkuntza Sailak berak eskatutako agerraldia da. Datozen minutu hauetan, gure hezkuntza sistemaren diagnostikoa errepasatuko dugu, honen adierazleen eta bilakaeraren bidez. Baina, utzi diazue lehenik amaitu berri dugun ikasturte honi hitz batzuk eskaintzen. Behin baino gehiagotan adierazi izan dut publikoki, baina Hezkuntza Batzorde honetan ere berriro erakutsi nahiko nuke, 2021 ikasturtea arrakastaz amaitzea posible egin duten milaka profesionalikiko nire eskerona. Ikasturte hasieran irailean denok genden zalantzaz beteta, denok ginen beldur. Egoera ezoikoa zen eta naiz eta hezkuntza sailetik protokoloak osatu eta ikastetxetara bidali, inork etzekien ikasturteak ze bilakaera izango zuen. Orain hemen dugu emaitza milaka lagunen lanari eta konpromisoari esker, irakasle, ikasle, familia, garbitzaile, autobus gidari, administrazioko edo sukaldeko langilei esker, zuei esker, milaka personari esker ikasturtea nota bikainez gainditu dugu. Benetan uste dut gizartea zinez eskertuta dagoela hainbeste personaren implikazio horrengatik. Guretzat aurrez aurreko eskolak bermatzi izan da funtsezkoena. Gure seme-alabek eskolara joan eta ikasturtean aurrera egiteko aukera izatea. Baina hori, garrantzitsua izanik ere, ez da izan jaso dugun onura bakarra. Presentzialtasunari esker, familia bizitza eta lana uztartu ahal izan ditugu eta gizarteari lasaitasuna eman dio aurrak seme-alabak eskolan zeudela jakiteak. Bataz beste ikasturtean gelen 89,28 zabalik egon izana emaitza bikaina da. Eta emaitza hori elkarrekin egindako lanari esker lortu dugu. Egin kontu, gure hezkuntza sistemak 17.554 gela izan ditu ikasturte honetan. Edo bestela esan da, 17.554 errealitate guztiz ezberdin. Bakoitza bere berezitasun, bere arazo, eta baita ere bere konponbidekin, egin den lana izugarri izan da. Hezkuntza sailetik baliabideak oso modu esanguratsuan ugaritu ditugu. Egoerak halaxe eskatzen baitzuen. Gure gizarteak garrantzirik handien eman dio hezkuntzari eta beharrezkoa zen horren aldeko apostu egitea. Orain amaitu den ikasturte honetan zehar, 160 milioi euro gehigarri bideratu ditugu hezkuntza ez unibertsitarioan noski, COVID-arekin lotura izan duten beharretarako. Diru hori herritarren poltsikoetatik irten da. Ahalegin handia eginda, baina hor daude emaitzak. Ahalegin ekonomiko horri esker, 1.064 irakasle kontratatu ditugu sare publikoan. 1.100 profesionaletik gora sukalde eta garbiketetan. 1.000.000 eurotik gora bideratu dira hilean, higiene eta segurtasun materialetara. 23.000 ordezkapenetatik gora egin dira. Itunpeko ikastetxei laguntza eman diegu irakasle zein ordezkapenetetarako eta baita ere materialetetarako. Ikastetxetako patioetan 100 karpa baino gehiago instalatu dira. Diru horretatik zati bat udaletxeetara bideratu da ikastetxeetako garbiketa indartu ahal izan dezaten. 35.000 ordenagailu baino gehiago erosi dira ikasle zein irakasleentzat. Eta hori guztia egiten jarrituko dugu. Euskal gizarteak euren seme-alaben hezkuntzaren aldeko ahalegin ekonomiko handia egiten jarrituko du. Dagoeneko ikastetxeetako zuzendaritza guztiei aurrez aurre jakinarazi diegun eran, datorren ikasturtean profesionalen ez ohiko kontratazioei eutsiko diegu irakasleak zein irakasle ez direnak, karpak ezartzeko laguntzak bultzatuko ditugu. Ikasturtean zehar 60.000 ordenagailu gehiago eskuratuko ditugu, eta horrela ia 100.000 ordenagailuko kopurua iritsi bi ikasturtetan.
udalekiko koordinazioa mantenduko dugu. Laburtuz, espero dugu, uste dugu, egoera hobea izango dela, baina hala ere, gure eskoletarako errefortzuei eutsiko diogu. Esparru sentikorregia dau, prebentzio neurri handienak ezartzeko. Aipatu ditudan bitarteko horiek guztiak funtsezkoak dira, baina elukete ezertarako balioko ikastetxe bakoitzean ez bagenu izango irakasle talde konprometitu bat. Benetan uste dut gure gizarteak gehiago balaratu beharko lukela egunero eskolatan egiten duten lana. Datozen urteetan gizartean irakasleen izen ona handitzea gustatuko litzaidake. Gure gizartearen zutabeak direlako, gure aurrak eta gazteak ezteaz, prestatzeaz eta orientatzeaz arduratzen baitira. Karpetak ixten ari dira, gelak utxik gelditu dira, eta atsedenerako unea iritsi zaie. Hezkuntza komunitatea osatzen duten kide guztiek uda ona izatea espero dut pilak ondo betetzea alegia. Datorren ikasturtea hobea izatea espero dut, eta hezkuntzaz gehiago hitz egin ahal izango dugula, pedagogiaz gehiago eta gutxiago osasunaz, edo pandemiaz. Aurkeztuko dugun diagnostiko hau egin beharreko ariketa izan da, balorazio tresna bat alegia eta hezkuntza sailak espero du eragile guztiei lagungarri gertatuko zaiela etorkizuneko prozesuetan eta hausnarketetan parte hartzea bultzatzeko. Gure hezkuntza sistemaren etorkizuneko erronkei erantzuteko beharrezkoa da oinarrizko akordioa lortzea. Beti ere euskal hezkuntza sistemaren ezaugarririk garrantzitsuenak indartzeko. Aukera, berdintasuna eta bizikidetza positiboa bultzatuz eta ikaskuntzaren kalitatea sustatuz. Horregatik gaurnekin batera, Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuordea dugu gure gelan eta beste gelan, pareko gelan, Xabier Aizpurua, administrazio eta zerbitzuetako sailburuordea, Jorge Arebaro, lanbide heziketako sailburuordea eta Eduardo Ubieta, Isei Ibeiko zuzendaria daude edozein gauza beharko bazenukete baita ere. Jarraian, aurkeztuko dugun diagnostikoa referentzia zabal batean dago oinarrituta eta input ezberdinetatik jasotako datuak dira. Izan ere, aurkezten dugu argazkia ikuspuntu asko biltzen ditu, nazioarteko testu inguruan kontuan hartzen diren adierazletan agertzen den informazioa jasotzen du, Europan, Elgan edo OCDE, hau da, gure inguruko herrialdeen ondoan jartzen gara gure errealitatea kontrastatzeko eta baloratzeko. Estatuko informazioak eta adierazleak ere jasotzen dira, gure hezkuntza esparru berean mugitzen diren autonomia erkidegoi erreferentzia eginez, eta saileko informazioak ere erabiltzen ditugu datu propioak. Horiekin hain zuzen, erabakiak hartzen ditugu gure hezkuntza lanaren egunerokoan, antolaketarako eta irakaskuntzarako erabakiak, erabaki orokorrak eta ikastetxe eta gelako erabakiak. Euskal hezkuntza sistemaren datu horiek guztiak publiko egitea sistemarikiko eta herritarrekiko konpromisoa da. Aurrera pausoa da gardentasunarekin eta zer garen eta zer egiten ari garen pentsatzeko gaitasunarekin. Non gauden jakitea eta batez ere norabidea markatzea eta aurrek eustea dugu helburu. Etorkizuneko erronkei begira eta ikuspegi global eta eguneratu batetik, gure hezkuntza sistemaren uneko egoera zein den aurkeztera gatoz. Diagnostikoak euskal hezkuntza sistemaren berezitasunak hartzen ditu aintzat eta honen inguruko datu objektiboak eskaintzen ditu. Diagnostikoak lehen blokean gure hezkuntza sistema osatzen duten elementu nagusien argazki eguneratu eskaintzen du. Ikastetxe kopurua, ikaslena, irakaslena edo zerbitzu osagarrien erabileraren ingurukoak. Bigarren blokea ondoren, hezkuntza adierazle nagusietan jartzen du arreta. Eta azkenik, hirugarren blokean, jarraian, gure hezkuntza sistemaren eremu estrategikoetan sakontzeko. Isei Beirekin, elkarlanean hezkuntza sailak adierazle nagusiak eguneratu ditu. 3 kategoriatan banatzen dira hauek. Lehen blokea, eskola ingurunearen analisia. Zenbat datu 2021 ikasturtean, idea bat eukidezazuen. Euskadiko eskola sisteman 1222 ikastetxe daude. Izugarria da.
1222. 149,89 Bizkaian, 134,86 Gipuzkoan, eta 115,22 Araban. Ikastetxeen 154,2 publikoak dira, eta 145,8 titulartasun pribatukoak. 2020-21 ikasturtean, 387.978 ikasle matrikulatu dira Euskal Hezkuntza Sisteman. Horien artean, 147,79 emakumeak edo neskak dira, 152,19 gizonak edo mutilak, eta 0,007 plus ikurra duten taulak ez dute sailkapen bitarrarekin bat egiten. Y un dato a destacar es que la formación profesional en los últimos 4 cursos, la presencia de las mujeres en los ciclos del ámbito industrial se ha incrementado 3 puntos, pasando del 9% del curso 2017-18 al 12,18% del curso actual. De eredua gaientzen da 1,74,2, B 1,6,9 eta 1,18,4 ereduen gainetik. Grafiko honetan ikus dezakezue D ereduko matrikularen bilakarea lehen hezkuntzan eta derrigorrezko bigarren hezkuntzan. Eta honetan eskaintza publikoan 1,90 gainetik. Ikasleen matrikularen bilakaerak lotura zuzena du joera demografikoarekin. Ildo horretan, 2018an, Eustatek 2021 urtera arte egindako proiektuak beheranzko joera aurreikusten du. Hemen ikus dezakegu joera lurraldeka. Eta iragartzen du ibilbideak eta erritmoak desberdinak izango direla hezkuntza ziklo edo etapetan jaiotza mailen goraberek ziklo edo etapa horietan eragiten duten enean, denboran atzeratuta. Lehen hezkuntzako daukagu hemen. Proiekzio hori egiteko erreferentziatzat hartu dira batetik 2019-20 ikasturtean sisteman sartuta zeuden Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saileko ikastetxeetan eskolatutako ikasleen matrikula datuak, eta bestetik Eustaten datuak jaiotzei eta 2030 arteko jaiotza tasaren aurreikuspenei dagokionez. Kasu honetan, aztertutako adineko populazio unibertso osoa sartzen da. Bestalde, jaiotzak gutxitu egin dira eta ama atzerritarra duten aurren ehunekoak gora egin du. Gure ikastetxeak eta irakaslegoa, hezkuntza komunitate osoa prestatu beharko dugu erronka berriari kalitatez eta koherentziaz erantzuteko. Zerbitzu osagarri dagokionez, bekadun ikasleen eta beketara bideratutako zenbatekoaren azterketa ere dakarkigu argazki honetan. 2019-20 ikasturtean, 51,5 milioi euroko inbertsioa egin zen hainbat bekamotatan. Zatirik handiena material eta jantokiko beketara bideratzen delarik. El presupuesto en becas ha tenido un incremento de 1,4 millones y se ha atendido todas las solicitudes que cumplían los requisitos. En lo que se refiere a las becas de comedor, ante la situación de emergencia sanitaria ocasionada por el COVID-19, hay que destacar que el Departamento de Educación mantuvo las ayudas previstas para el alumnado usuario de los comedores escolares, aunque estos permanecieran en sus casas por motivo del confinamiento. Bigarren blokea, lehen aipatu dizuet, 3 bloke genitula, lehenengo blokea ikusi dugu, eta oraingoaz bigarren blokera, adierazle nagusien analisia. Eta azalduko ditugun adierazleak hauek izango dira, 0,5 urte eskolatze tasa garbia, 16-18 eskolatze tasa garbia, eta gero 25-64 urte bitarteko biztanleriaren formazio maila, etengabeko ikaskuntzako partaidetza, eta azkenik 30-34 urte bitarteko biztanleriaren formazio maila. Adierazle hauen artean, nabarmentzekoak dira Euskadik adin goiztiarretan, haurrezkuntzan, dituen eskolatze tasa altuak, 2 urterekin umeen 92,3 eskolatuta dago. Eta 3-4 urteetan tasan 89tik gorakoa da erabateko eskolatze tasa beraz. Gainera, Estatuko eta Europako herrialderik gehienetako batez bestekoak gainditzen ditu Euskadik. Derrigorrezko hezkuntzaren ondorengo etapetan ere altuak dira eskolatze tasak. 16 urterekin, eta oso datu importantea da esanguratsua, 97,9 eta 17 urterekin
€95,3. Datu hauek azaltzen dute gure sistemak ikasle gehienen hezkuntza ibilbidea goi-mailako ikasketetaraino luzatzea lortzen duela eskola uzteak dituz. 2019tik aurrera, 25 eta 74 urte bitarteko biztanleen €50,000 baino gehiagok hirugarren mailako ikasketak dituzte. Zehazki, 2020an €53,4ean kokatzen gara. Igoera hori portzentajezko 3 puntu ingurukoa da eta horrek erakusten du Europar Batasunarekin edo Espainiarekin alderatzen diren datuek baino goranzko joera handiago dutela. 26 eta 74 urte arteko biztanleen parte hartzea etengabeko prestakuntzan. Europar Batasuneko oso herrialde gutxik lortu dute Europak finkatuta helburua lortzea. Helduen €15,000 prestakuntza jardueratan parte hartzea. Euskadik €11,3ko tasa lortu du 2020 urtean. Bilakaera geldoa izan du adierazle honek. 30 eta 34 urte arteko biztanleen formazio mailari dagokionez, Europan 2020rako helburua da adin tarte horretako personen artean gutxienik, €40,000 goi mailako ikasketak izatea. Euskadik €49,6ko portzentajearekin helmuga hori soberain gainditu du. Europako Batasuneko bataz bestekoa baino 20 puntu gorago kokatuta, €40,9. Baliabide adierazleak eta salduko ditugun baliabide adierazleak izango dira alde batetik gastua hezkuntzan, bigarrena ikasleko gastua eta hirugarrena irakasle ratioa. Barkatu, baina bakizuen noiz benka pixkat haua baitare eta baitare zuek hausteko pixkat zebestela orduetan eta venga, eskerrik asko. Naiz eta 2010etik 2019era hezkuntzako gastu publikoaren onuradun potentzialen kopuruak behera egin badu ere, jaiotza tasaren jaitsiaren ondorioz, aurrekontuetan 2019ean izan da zenbatekorik handiena. Bai guztizkoz gastuari dagokionez, bai unibertsitatez kanpo irakaskuntzeko gastuari dagokionez. Eta azpimarratzeko da aldi berean, 2021 urtean aurreikusitako inbertsioa €3.108.000 dela. Euskadin hezkuntzarako egiten den gastuak gure herrialdearen barne produktu gordinaren €5,4ean kokatzen da 2018ean. Estatuko eta Europako bataz bestekotik gora eta ikasle bakoitzeko gastua estatuko altuena izanik. Euskadi da ikasle bakoitzeko hezkuntzan gasturik handiena duen autonomia erkidegoa. Ikasle bakoitzeko €6.720 kostuarekin 2018-19 ikasturterako. Estatuko bataz bestekoaren aldean €5.163 izanik. Era berean, 2018an Euskadik ikasleko gastu handiena du unibertsitatez besteko ikastetxe publikotan, €9.915 ikasleko. Itunetan eta irakaskuntza pribatuari dagokionez, diru laguntzetan egindako gastu publikoak igo eginda 2013ean €124,21 izatetik 2019ean €125,08 izatera iritsi baita. 2014-19 urteen artean, irakasle bakoitzeko ikasleen ratioak, lanaldi osoaren baliokidea, Euskadiko eskola sistema osoan kontutan hartuta nolabaiteko egonkortasuna erakusten du. Eta emaitza adierazleen nagusien azterketa, aipatu beharko genituzke, eskola uzte goztiarraren tasa, graduazio tasa, adi egokitasun tasa, ikasle errepikatzaileak, PISA 2018 maila baxuko ikasleak eta PISA 2018 bikaintasuna. Euskadik €6,5ko portzentajearekin estatuko eskola uzte goitiarreko tasari baxuena du 2020 ikasturtean. Estatuko bataz bestekotik oso behan €1,6 eta Europako Batasunetik €10,1. Tasa hori €10,10tik behera jaisteak Europako Kontseiluaren jomugetako bat izan da 2020erako. Eusko Jaurlaritzak 15 helburuen artean ezarri zuen gobernu programan eskola uzte tasa €8tik behera jaistea.
bi helburuak lortu ditu Euskadik. Bestalde, 2018-19 ikasturtean, Euskadik DBH-ko 16 urte graduatuen 86%ko tasa gordina du, tasarik handiena duen lehenengo autonomia erkidegoa izatea lortuz. 2015-20 egokitasun tasa aztertuz gero, hau da, 2015-20 egokitasun tasa aztertuz gero, hau da, beren adinari dagokion kursoan matrikulatuta dauden ikasleen eta adin horretako populazioaren arteko erlazioa aztertuz, tasa horrek eboluzio positiboa izan du Euskadin. Erdi mailako lanbide heziketako eta goi mailako lanbide heziketako hezkuntzan izandako hazkundea nabarmendu behar da. Horrek adierazten baitu gero eta ikasle gehiagok aukeratzen dutela lanbide heziketa ikasketa irtenbide gisa. La formación profesional es una formación cada vez más atractiva para colectivos con edad avanzada. El colectivo de personas mayores de 30 años recién graduados en formación profesional no ha parado de crecer desde la crisis iniciada en 2009, rondando en los últimos años el 20% del total de alumnos titulados en formación profesional. Aztertu den beste adierazlateko bat ikasle errepikatzaileen portzentajea da. 2019-20 ikasturtean, lehen hezkuntzako 6. mailan ikusten da errepikatzaileen portzentajea jaitsi dela 2,7tik 14-15 ikasturtean, 1,7ra 19-20 ikasturtean. 2019-20 ikasturtean, bigarren hezkuntzan, DBH-ko lehen mailan dago errepikatzaile portzentajerik handiena, 6,2, eta DBH-ko laugarren mailan txikiena, 3,2 jesten da. Mutilen artean ematen dira tasarik altuenak. Podemos seguir mejorando la tasa de abandono temprano en Euskadi si se mantienen y mejoran las estrategias actuales. Seguir reforzando la estrategia de políticas de inclusión. En primer lugar, destacaría que existe un gran consenso político y que hay que seguir por ese camino. Y, en segundo lugar, seguir apostando por una oferta de formación profesional diversificada y amplia. En cuanto a PISA, la Agenda 2030 plantea como objetivo conseguir que tan solo un 15% del alumnado se encuentre en el nivel bajo, tanto en competencia lectora como en matemática. Como indicador de este objetivo, se ha tenido en cuenta el porcentaje de alumnado que en las pruebas de PISA 2018 se encuentran en los niveles bajos de las competencias de lectura, matemáticas y científica. La situación de Euskadi en las distintas competencias ha ido variando ligeramente, pero en todas ellas en torno al objetivo pretendido. Euskadi tiene menos alumnado que Europa y el Estado en estos niveles bajos en competencia matemática y científica, según PISA 2018, y se sitúa igual que España en competencia lectora, pero con más alumnado en estos niveles que la Unión Europea. La mayoría de los Estados de la Unión Europea y de las comunidades autónomas no ha conseguido reducir el porcentaje de alumnado de bajo rendimiento por debajo del 15%. Euskadi ha mejorado en 2018 en competencia matemática y científica, pero se sitúa a 3 puntos porcentuales del objetivo marcado por Europa. En cuanto a la evaluación diagnóstico del 21, 2021-eko evaluazio diagnostikoa COVID-19ak eragindako pandemia egoeran gauzatu da. Ondorioz, evaluazio diagnostikoaren edizio honek ezaugarri bereziak izan ditu, aurreko ediziotatik bereizten dutenak, kontingentzia planak eta COVID-19 protokoloak. Ikastetxeek ebaluazio diagnostikoan parte hartzea, ikasturte honetan borondatezkoa izan dute, parte hartzea borondatezkoa dela kontutan hartuta, lehen hezkuntza laugarreneko ikastetxeen 132,3 eta derrigorrezko bigarren hezkuntzakoen 140,1 erabaki dute ebaluazioan parte hartzea. Hurrengo grafikoetan, ebaluazio diagnostikoaren azkeneko 2 edizioetako argazki orokorra jasotzen da ebaluatu diren kompetentzia guztietan. Hizkuntza komunikaziorako kompetentziei dagokionez, ebaluatutako 2 etapatan ez dute berdin jokatu. Lehen hezkuntzako laugarren mailan, euskerako kompetentzian naiz eta igoera egon den ez da estatistikoki esanguratsua. Gaztelanian berriz 13 puntuko jaitsiera eman da azkeneko ebaluaziotik ona eta ingeleseko kompetentziak 6 puntutan gora egin du. Bigarren hezkuntzako bigarren mailan bestalde, 3 hizkuntzetan ikus daiteke jaitsiera 6 puntukoa gutxira gora bera. En cuanto a las competencias no lingüísticas, se ha evaluado la competencia científica, la competencia matemática y la competencia para aprender a aprender y a pensar.
Tanto en la competencia matemática como en la competencia científica se observa un aumento de las puntuaciones de unos 4 puntos en educación primaria. En secundaria, la competencia matemática cae 7 puntos, mientras que la competencia científica aumenta en 3 puntos. En la evaluación diagnóstica 21 se ha producido un descenso de la puntuación de la competencia para aprender a aprender y a pensar en ambas etapas con respecto a la del 19, menos 3,4 y menos 9,5 puntos porcentuales respectivamente. Kompetentzia guztiak zehatz mehatz deskribatu gabe, etapa bakoitzeko horietariko bat aipatuko dugu. Lehen hezkuntzan euskarazko konpetentzia egonkor mantendu da, naiz eta ED19arekin alderatuta 2 puntu igo den, egonkortasun hori orokorra da zenbait aldagaitan. Mutilak 3 puntu igo dira, baina jarraitzen dute nesken atzetik 9 puntura zuzen. Maila egokitik kanpo dauden ikasleek ere 3 puntutan hobetu dute, baina oraindik ikasle egokietatik 54 puntura daude. Bertako ikasleek 2 puntu egin dute gora. Ikasle etorkinek gaitasun horretan duten desabantaila zertxo baita handituz eta familiako hizkuntza euskara duten ikasleek zein ez dutenek 2 puntu egin duten gora. Beste ebaluazio diagnostiko batzuk eta nazioartekoak direla eta badakigu familien maila sozioekonomikoak eta kulturalak zer nolako eragina duen ikaskuntzaren emaitzetan. ED21ean ED19arekin alderatuta, distantzia hori zertxo bait murriztu dela esan dezakegu, bai banakako iseken ikuspegitik, bai ikastetxeko bataz besteko iseken ikuspegitik. Mailarik baxuenek puntuazioa igo baitute eta mailarik altuenek berriz jetxi. Si analizamos en DBH la competencia matemática, la competencia matemática, que ha disminuido 7 puntos entre la ED19 y la ED21, vemos que lo ha hecho en todas las variables. En los modelos lingüísticos, salvo el modelo B, que se mantiene con solo un punto de diferencia, baja 9 puntos entre la ED del 19 y la ED del 21. Solo se ha mantenido la puntuación en los dos grupos más vulnerables, el alumnado no idóneo y el alumnado inmigrante. Desde la perspectiva ISEC, tanto individual como de centro, la situación se repite de forma que se da una bajada en todos los niveles, salvo en los centros de nivel socioeconómico y cultural medio alto, que mantienen su puntuación de ED21 2 puntos por encima de la de ED19. Y ahora hablaremos algo que nos puede interesar, yo creo, en gran manera y que, como decíamos, ha condicionado lo que es la evaluación diagnóstico del año 21, como es el efecto COVID. Una de las preguntas que nos hemos hecho, evidentemente, es a qué se debe esta situación y especialmente este curso, que como todos sabemos, la situación sanitaria ha afectado a toda la sociedad en general y al funcionamiento de los centros educativos de forma particular. Para ello se ha preguntado al propio alumnado cómo se ha sentido a lo largo de esta pandemia y qué repercusiones ha tenido la misma en su situación personal, familiar y escolar. Concretamente, en segundo curso de la ESO, al menos un 30% del alumnado afirma que no se siente motivado para estudiar o que se ha dado cuenta de que su nivel académico ha disminuido. Y llega a un 37% el alumnado que se siente con mayor ansiedad o estrés. Repito que estamos hablando de percepciones. Ante estos datos y para analizar la influencia que esta situación pudiera tener en los resultados, hemos construido un índice normalizado, que le hemos llamado el efecto COVID, que con una media de 0 y una desviación típica de 1, tiene valores negativos en aquel alumnado que más se ha sentido influido en diferentes aspectos por la situación vivida y puntuación positiva en quienes no lo han sentido así. Este índice es bastante transversal, aunque es cierto que ha tenido una mayor influencia en las chicas, con una diferencia con los chicos de 0 a 18 puntos. Pero donde más se ha notado es en el alumnado más vulnerable, bien por su situación de repetidor, de inmigrante o su situación socioeconómica y cultural. Este efecto tiene un componente individual y otro de centro, es decir, no a todo el alumnado le ha afectado igual y tampoco a todos los centros. Los centros con nivel de ISEC más bajo son los que han tenido un mayor número de alumnado que se ha sentido afectado por la pandemia. Este efecto lo vemos claramente representado en los resultados de aprendizaje con una influencia similar en todas las competencias. Por ejemplo, en la competencia lingüística en euskera hay 21 puntos entre el alumnado que más influido se ha sentido y el que menos lo ha hecho. En la competencia científica sube hasta los 26 puntos.
Por lo que estamos analizando, se trata de un efecto que aparece ligado a otros, especialmente al nivel socioeconómico y cultural. Estamos tratando de diferenciar ambos efectos y de cuantificar cada uno de ellos. Para que esto se pueda entender, se ha incluido un gráfico con la influencia del ISEC medio de centro en los resultados de la competencia matemática en la ED 21, donde se observa que los centros con un ISEC medio más alto tienden a tener mejores resultados en matemáticas con una influencia de unos 29 puntos por cada punto más de ISEC. El entorno familiar influye de manera muy importante en los resultados, pero la actuación educativa del centro puede ser capaz de lograr resultados en su alumnado más allá de los esperados según su nivel de índice socioeconómico y cultural, el ISEC. Si comparamos este gráfico con el efecto COVID del siguiente gráfico, vemos dos elementos importantes. Por un lado, la influencia por cada punto de incremento de este efecto supone en torno a 38,5 puntos más en matemáticas. Sin embargo, hay mucha menos potencia en esta influencia que en el caso del ISEC, lo que se ve en la dispersión de los puntos en su distancia a la recta de regresión. Dicho de otra manera, hay un efecto COVID, pero su comportamiento es diferente entre los distintos centros, o hay centros que han podido contrarrestar mejor este efecto en su alumnado. Gogoan izango dezue, hasi naizenean aipatu dizkizu dela 3 bloke. Lehen blokea, aipatu deu, eskola inguruneren analisia. Bigarrengo datuan, blokean markatu, adierazle nagusien analisia, eta momentu honetan da 3. blokea, izango dela Euskal Hezkuntza sistemaren eremu estrategikoak. Sistemak, bere osotasunean, hezkuntzaren kalitaterantz aurrera egiten jarraitu behar du. Hezkuntza berrikuntza eta eraldaketa prozesu baten bidez, honako eremu hauetan bide egin beharko du. Ekitatean eta aniztasunaren trataeran, ikaskuntza irakaskuntza prozesuetan, eta nola ez, elaniztasunean eta digitalizazioan. Eremu horiek aztertuko ditugu hurrengo minutuetan. Lehena, ekitatea, aukera berdintasuna eta binkaintasuna. Hezkuntza sistema bat ekitatibotzat jotzen da, biztanlerian dauden desberdintasun sozioekonomikoak arintzeko gai denean, ikaslei kalitatezko hezkuntza eskuratzeko aukera berdintasuna eskaintzeko, eta beren errendimendu akademikoa, beren aleginaren eta gaitasunaren araberakoa izatea bermatzeko jatorrizko herrialdea, sexua eta testuinguru sozial, ekonomiko eta kulturala edozein izan da ere. Euskal hezkuntza sistemak gizarte ekitatiboago baten aldeko konpromiso irmoa erakutsi du azken urteetan eta horretan jarraituko du. Arreta berezia eta programa espezifikoak jarriz, konplexutasun handiko ikastetxetan inor atzean ez uzteko aginduarekin. Hori da gure helburua. Eta da, inor atzean ez uzteko aginduarekin. Gizarte bera da erantzunkidatasun klabean hartu behar duen erronka. Hezkuntza hitzarmenak, garatuko duen hezkuntza proiektuak konpromiso hartzen du Euskadiko kohesio sozialaren mapa berri bat egiteko. Mapa horrek aukera ematen du betebeharrak esleitzeko eta baliabideak emateko ikastetxe bakoitzak helburu komun horretan bere gain hartu behar dituen beharren eta helburuen arabera. Vamos hacia una sociedad en la que va a haber más diversidad de lo que estábamos acostumbrados, de lo que estábamos habituados. En buena medida, corresponde al sistema educativo la decisión de que esa diversidad adopte las formas de la fragmentación y la indiferencia, o por el contrario, del respeto, la integración y la cohesión social. La equidad se repite como característica de nuestro sistema en las evaluaciones internacionales de PISA. Euskadi presenta altos porcentajes de alumnado en los niveles medios de rendimiento, además de un porcentaje inferior a la media de la OCDE en los niveles inferiores de rendimiento en todas las competencias evaluadas en PISA. Al mismo tiempo, del análisis de los resultados de aprendizaje
se deduce que uno de los retos principales del sistema educativo de Euskadi es mejorar el nivel de excelencia. Efectivamente, el porcentaje de alumnado de Euskadi que alcanza los niveles más altos de rendimiento en las competencias evaluadas es, en general, inferior a la media de la OCDE. Por ejemplo, y van a ver aquí en este gráfico de una manera clara, no sé cómo lo tienen de tamaño, pero al menos como tengan en sus pantallas. Por ejemplo, al analizar la diferencia de los resultados obtenidos en matemáticas por el alumnado de niveles socioeconómicos bajos con respecto a la puntuación general del país, se observa una gran diferencia de unos países a otros, desde los 26 puntos de Turquía a los 28 de Estonia o a los 60 de la República Eslovaca. Claro, pero ¿dónde está aquí la clave? La clave es que es especialmente destacable el dato de Estonia porque consigue una gran equidad con un resultado excelente, que es 523 puntos. ¿Entienden, verdad? O sea, lo que es la gráfica que igual no pueden ver. Pero si tenemos a Estonia con 523 puntos y un 28 de diferencia, al igual que Turquía tiene 26, pero Turquía tiene una puntuación mucho más baja. O, dicho de otra manera, Estonia tiene un resultado mucho más alto. En los siguientes gráficos se observa la evolución de las diferencias de los resultados en la competencia matemática de las evaluaciones diagnósticas según el nivel del ISEC de centro bajo con respecto a la media de Euskadi. No solo hay que disminuir el porcentaje de alumnado en los niveles bajos, sino en los niveles de excelencia hay que incrementar los resultados del alumnado más competente. Una sociedad que apuesta por su futuro necesita alimentarse del talento propio y este alumnado necesita ser potenciado, ayudado y motivado desde la formación básica. Si dividimos la población evaluada en 4 cuartiles en función de su nivel socioeconómico y contabilizamos cada centro según el porcentaje de alumnos en el nivel inicial, al relacionarlo con sus resultados en matemáticas, se observa una tendencia en la que los centros con mayor porcentaje de alumnado con el nivel socioeconómico más bajo tienen unos resultados inferiores en la competencia matemática. Asimismo, se puede apreciar que la distribución no es regular en los centros. Euskadi, en el segundo plan de coeducación para el sistema educativo vasco, en el camino hacia la igualdad y el buen trato, 2019-23, impulsa el modelo de una escuela que eduque teniendo en cuenta la perspectiva de género y que garantice la igualdad entre chicos y chicas. Como se puede ver en el gráfico, en segundo de la ESO, las diferencias en la competencia lingüística en euskera de las chicas sobre los chicos son permanentes e importantes. Asimismo, las de los chicos sobre las chicas en la competencia de matemáticas son bastante menores e incluso con los resultados a favor de las chicas en la evaluación diagnóstico del 17, aunque el 0,9 puntos no sea una diferencia significativa. En el gráfico siguiente se muestra la evolución de los resultados obtenidos por el alumnado de origen extranjero y el alumnado nativo en cuarto de primaria, en las competencias matemática y lingüística en euskera. En ellos se observa que el alumnado autóctono obtiene mejores resultados que el alumnado de origen extranjero, y esto ocurre en todas las competencias, en todas las ediciones de las evaluaciones diagnósticas realizadas hasta el momento y tanto en cuarto de educación primaria como en segundo de la ESO. Otro indicador de un sistema educativo equitativo está relacionado con garantizar que el rendimiento académico del alumnado venga determinado por su esfuerzo y capacidad, independientemente de su país de origen, su contexto social, económico y cultural. Este reto es aún más importante para el sistema educativo vasco, dada la evolución del porcentaje de alumnos y alumnas extranjeras en nuestras aulas y su previsible aumento, sobre todo por el incremento de los niños y niñas nacidos en Euskadi de madres extranjeras. Momentu honetan, aniztasuna eta eskola inklusiboaren inguruan arituko naiz. Hezkuntza laguntzako berariazko premiak dituzten ikaslei dagokienez, analisiak agerian utzi du aurrerapen handia egin dela hauen detekzioan eta diagnostikoan. Se trata de una nueva aproximación que plantea, entre otras intervenciones, la elaboración de un nuevo decreto de atención a la diversidad que supere las referencias normativas de 1998, de forma que permita redefinir la intervención de los servicios de apoyo y de los agentes del centro ante la respuesta a la diversidad.
Hezkuntza premia bereziak dituen ikasleen kopurua gora egin du, detekzioan ere gora egin dugulako. 2012 premiaren bat zuten 14.223 ikasle diagnostikatu izatetik, 23.557 izatera 2019 pasa gara. Beste modu batean esan da, 2012 100 hartzen malen baditugu edo 100 izatetik, 2019 176 izatera pasatu gara. Datu hauek isla zuzena dute ikastetxetara egiten den profesionalen eta berariazko baliabideen esleipena handitzean, hezkuntza laguntzako berariazko premiak dituzten ikaslei eman beharreko erantzuna bermatu ahal izateko. Esan dezakegu, eskola ingurunearen errealitate berriak, aniztasun gero eta zabalagoarekin, erronka berriak dakartza bizikidetza positiboari eta eskola sistemaren kohesioari dagokionez. Euskera eta eleaniztasuna. Ikasleen prestakuntzaren alderdirik garrantzitsuenetako bat hizkuntza ondo menderatzea da. Inguruan dugun errealitatea interpretatzeko, pentsamenduak eta sentsazioak adierazteko, ideiak transmititzeko eta mundua ulertzeko aukera ematen digun tresna. Gure hezkuntza eginkizuna da begirada kulturaniztuna eta eleaniztuna duten personak prestatzea. Multimodalitate berri batera egokitzen direnak, mundu global batean integratzeko interesa dutenak eta euskera eta euskal kultura errotuta dituztenak. Diagnostikoak berriro ere nabarmendu du gure gizarteko neska mutilasko euskalduntzerakoan eskolak egin duen ekarpena. Baina aldi berean, egiaztatzen du euskerako sarrera motelduz duala eta eskolak berak bakarrik ezin duela elebitasuna bermatu. Hau, neurri handi batean, ikasleen profilean izan den aldaketagatik gertatzen da, eta baita honako beste zenbait aldagairen eraginez ere, familia hizkuntza, ingurune soziolinguistikoa, adin egokitasuna edo indize sozioekonomiko eta kulturala. El bilingüismo avanza gracias al sistema educativo, pero en las últimas ediciones se observa una ralentización de dicho avance. Si miramos la tipología del alumnado, podemos observar que en la ESO hay un 40% de alumnado donde prima aquel alumno que domina la competencia lingüística en castellano. Y este fenómeno no se da en la etapa primaria, donde tenemos un 22%. Deredua nagusitzen da gune soziolinguistiko guztietan. Elebidunak diren gehiengoa diren herrietako eta elebidunak gutxiengoa diren herrietako dereduen artean alde handia dago. Emaitzei dagokionez, gelan darabiltzaten hizkuntzari dagokionez eta ikasleen ezaugarriei dagokionez. Esan genezake, dereduari esker, etxetik erdaldunak diren ikasle askok eta askok ikasten dute euskera eskolan, baina dereduaren izaera errotik aldatu da, dereduko gelatan etxetik euskaldunak diren ikasleak gutxitu egin direlako. Era berean, erabilerari dagokionez ikusten duguna jeitsiera izan dugula azken ikasturteetan. A lo largo de los años que se ha llevado la certificación de la madurez TIC de los centros, tanto públicos como privados, un total de 683 centros han conseguido algún tipo de certificación y en total el sistema educativo vasco no universitario ha conseguido un total de 1.291 acreditaciones desde el año 2012 hasta el año 2020. En cuanto a certificaciones digitales por parte de los centros, hay que señalar que tenemos ya un recorrido, ya que un 55,2% de los centros de nuestro sistema está certificado con un nivel medio y casi la cuarta parte de los centros han obtenido la máxima certificación en las convocatorias llevadas a cabo en los últimos años. En lo que respecta a la conectividad, prácticamente la totalidad de los centros disponen de conectividad inalámbrica en las aulas referidas y un 15% aproximado de dichas aulas tienen algún tipo de dificultad de conexión esporádicamente. La evaluación diagnóstica nos tiene que servir para desarrollar nuestra estrategia como sistema y poder identificar líneas de mejora y acompañamiento a los centros educativos. También deben ser el input para enriquecer y complementar la evaluación llevada a cabo en los centros. Labur bilduz. Laburpen gisa,
Nabarmentzekoa da Euskal Hezkuntza Sistemak bikaintasunezko adierazle multzoa duela bereziki honako tasa hauetan: eskolatze goiztiarrean, graduazioan, adin egokitasunean, eskola uzte goiztiarrean edo goi mailako tituludunetan. Adierazle hauetako askotan Europan 2020rako ezarritako helburuak gainditu egiten dira. Gainera, nazioarteko sistemarik ekitatiboenetako bada. Era berean, Euskadin hezkuntzarako egiten den gastuak bertako barne produktu gordinaren 5% gainditzen du. El sistema educativo pretende que todo el alumnado consiga unas competencias básicas suficientes para su integración en la sociedad, en la vida adulta, con la posibilidad de tener una vida digna y poder cubrir sus necesidades y ejercer todos sus derechos, aunque nos encontremos en niveles mejores que los de la OCDE. Tenemos que continuar incidiendo en la mejora continua en todas las competencias. Momentu honetan, etorkizunari begira. Dimila hogeita lau aldia inflexio puntu bat bihurtu da konfinamendu batetik eta urtebete osasun protokoloek astindutako presentzialtasunean murgilduta, non ikasleen segurtasuna eta emozionalitatea lehenetsi diren. Hezkuntza sailetik zeinbat esparru azpimarratu nahi ditugu Euskal Hezkuntza Sistemak abanguardiako eredu batenantz aurrera egiten jarraitzeko. Eskola eraldatzaile baten alde egiten jarraitzea, ikastetxe esangurutsuen proiektuekin hezkuntza lidergo eta antolaketa eredu berriak sustatzearen alde ginez, digitalizazio estrategia berri bat bultzatzea, gure eskola elaniztunaren eredua hobetzen jarraitzea, ikasgelako eta ikasgelatik kanpoko implementazioak hobetzen lagunduko diguten proiektu eta berrikuntza kualitatibo berriekin. Palanka garrantzitsuenen artean, guzti hau lortu alizateko, honako hauek nabarmendu behar dira, eta 5 aipatuko izkizuet. Lehenengo palanka, hezkuntza lidergorako programa. Bigarren palanka, gaitasun digitala garatzeko programak. Hirugarren palanka, konplexutasun handiko ikastetxe publikoen autonomiarako programa. Laugarren palanka, ikastetxeko hizkuntza proiektuen bidez komunikazio gaitasuna indartzeko programak testu inguru eleaniztunean. Eta 5. palanka, eskola inklusiboa eta anitza garatzen lagunduko digun estrategia baten alde egiten jarraitzea. Lehenari dagokionez, zuzendaritza taldeen lidergoa arrakasta faktore erabakigarria izango da. Lidergo eredu horrek ikastetxen ahalduntze esparru propioa ekarriko du, eta ikastetxearen autonomia proposamen argi eta neurgarriak izango ditu ardatz. Horretarako, zuzendaritza taldeak eta zuzendaritza taldeen arteko eskolarteko lankidetzak hautatzeko, prestatzeko eta ebaluatzeko prozesu propio bati ekingo zaio, esperientziak eta hausnarketak partekatzeko, proiektu kooperatiboak sortzeko eta hezkuntza kudeaketaren hainbat arlotan proposamenak egiteko eta hobekuntzak aktibatzeko. Lerro estrategiko honen baitan, ikastetxen lidergo pedagogikoaren aldaketa kudeaketaren eta kudeaketa aurreratuaren arloan sakonduko dugu hurrengo ikasturteetan. Formazio programa berriztuarekin, bai hasierako prestakuntzan eta baita ere etengabekoan. Hasierako prestakuntzarako modulo espezializatuak eskaintzeaz gain, 3 asteetako murgiltze formatua martxan jarriko dugu. Etengabeko prestakuntza ezin dugu alboratu eta horri tinko egingo diogu zuzendaritza taldeen lidergo eraginkorra helburuarekin. Ildo honetan, berrikuntza gisa ezaugarri ezberdinak dituzten aukeratutako eskola institutuen artean lidergoaren inguruko lanketa esperimentala bultzatuko dugu eta bertatik ateratako ondorioak prestakuntza eremuan aprendizaien transferentzia egiteko erabiliko ditugu. Bigarrena, digitalizazioa. Asko ikasi dugu bidean, baina aldi berean hobetzeko asko daukagula erakutsi digu. Ez nahi sari soilik ordenagailu ez, baliabide tekniko ez. Gure hezkuntzak pausu serio bat eman behar du, gure hezkuntza komunitatea
ingurune digitalera egokitzeko eta bide egiteko, ikasteko moduetan, edukietan, ditugun tresnak aprotxatzeko jakintzan, eta horretarako prest gaude. Hemos elaborado un plan de digitalización que ha sido contrastado mediante encuestas y reuniones presenciales con diferentes colectivos, direcciones y profesorado. En primer lugar, estamos trabajando en liderazgo digital. Hemos comenzado ya con una formación que se basa en el estándar europeo que ayudará a contextualizar el marco sobre el que pivotará nuestra oferta formativa, DIG Compedu. Irakaskuntzarako gaitasun digitala garatzeko Europako markoan oinarrituko gara. Eta nortzuei eskinik diegu. Norengana jo dugu. Zuzendari berriengana. Datorren ikasturtean zuzendaritza lanetan arituko direnengana. Errotik, hasieratik, digitalizazioa izan dezaten lehentasunezko lan lerroa, porque nuestro objetivo es implementar los planes de digitalización de centro y revisar las acreditaciones digitales de centro en todo el sistema educativo vasco. También acompañaremos a los centros con un nivel de madurez avanzado a diseñar e implementar experiencias de aprendizaje avanzadas. Beste helburu estrategikoa badugu. Irakasleen gaitasun digitalean gutxieneko maila akreditatu nahi dugu. Un objetivo ambicioso, alcanzable a medio plazo, es el de la acreditación del 80% del personal docente en un nivel medio de competencia digital. Para alcanzar ese objetivo, desplegaremos un programa de formación integral con itinerarios que se adecúen a las necesidades y niveles de los centros educativos. Esta formación se realizará en formatos diferentes, adaptados a los diferentes colectivos. Entre los colectivos también se encuentran las familias. Impulsaremos la alfabetización digital. Ofreceremos formación específica para concienciar y orientar a los padres, madres y o tutores legales sobre la ciberseguridad y la ciberconvivencia. Jakin baitakigu, ardura berria dala batzutan, kudeatzeko zaila familia barruan. Tercera palanca. Implementaremos nuevos programas, una especie de contrato-programa, para empoderar y acompañar a los centros de mayor complejidad. Y esta es una de las claves, el empoderamiento del centro. Porque queremos desarrollar en los centros climas inclusivos, equitativos y de desarrollo de la excelencia para optimizar al máximo el proceso de enseñanza-aprendizaje. Incorporar modelos de seguimiento continuo a lo largo de los años y en los diferentes tiempos escolares que sirvan de acompañamiento, orientación y ayuda para ayudar al alumnado más vulnerable. Incorporar intervenciones coordinadas y sistemáticas con las entidades sociales del entorno para cubrir necesidades educativas del alumnado vulnerable más allá del entorno escolar. Facilitar el éxito escolar al alumnado vulnerable mediante la implementación de propuestas de intervención pedagógica diversas y adecuadas a sus necesidades, de forma que puedan prolongar su etapa formativa hasta conseguir una base académica sólida para su incorporación al mundo laboral. Trabajar la educación socioemocional facilitándoles estrategias y herramientas que les ayuden en su proceso de socialización y crecimiento personal. Fomentar la competencia digital según el marco europeo para la competencia digital docente de los educadores, que tal como les he dicho, llamamos DIG Compedu. Todos estos centros trabajarán junto con otros centros desarrollando redes de apoyo y asesoramiento entre centros que respondan desde su intervención educativa al alumnado vulnerable. El objetivo también es potenciar el liderazgo de centros educativamente competentes que sirvan como referencia de intervenciones educativas. Hoy me contaban, a modo de anécdota y para un pequeño descanso, que Pedro Miguel Echenique, como saben, fue el primer consejero de Educación y que le invitaron a un foro, pues todo repleto, y pues ya su conferencia, y para el minuto 14 dijo, bueno, está científicamente demostrado que a partir del minuto 14 la gente empieza a pensar en sexo, con lo cual voy a seguir hablando. Euskera eta eleaniztasuna.
Gure ereduak oinarrian izan behar du lan praktikoaren eta hausnarketaren bidez ezagutza pedagogikoa sortzen duen irakaslea. Sortzen ari diren praktika pedagogikoak eta ingurune komunitarioa sortzen eta kudeatzen dituen irakaslea. Hezkuntza aldatzeko irakasleengan jarri behar dugu arreta, baita irakasleek elkarri eragiten dioten testu inguruetan ere, hezkuntza erakundean bertan. Horretarako zenbait programa pilotatuko ditugu hizkuntza gaitasunetan eta erabileran egiteko. Gela praktika eraldatu ikasleen euskarazko komunikazio konpetentzia hobetzeko lehen hezkuntzan berbalapiko proiektuarekin eta bigarren hezkuntzan elkarritz proiektuaren helburu nagusia bigarren hezkuntzako ikasleen euskarazko erabileren eta kalitatean eragitea da. Alegia, gela barruan euskaraz gehiago eta hobeto egitea, zeinbat ikastetxeri epe ertaineko ibilbide gidatu eskaini hizkuntzen irakaskuntzaz, murgiltze prozesuaz eta euskararen erabileraz gogo eta sakona egin eta erabaki eraldatzaileak hartzen eta gauzatzen laguntzeko. Euskara ardatz izanik, herritar eleanitzak prestatu behar ditugu munduko herritarrak izan daitezen, kulturaniztasunean nazita, bide horretan gabiltza. Adin goiztiarretan eragin behar, hori dela eta lehen hezkuntzako lehen bi ikasmailetan 3 hizkuntzetan irakurtzeko eta idazteko, gaitasuna garatzeko eta areagotzeko metodologia berritzailearen proiektu pilotua abian jarriko dugu sormena eta idazketaren erabilera esanguratsua sustatzen duena. Eusle programa. 30 ikastetxetara edatuko dugu, ikasle etorri berriak dituzten ikastetxetan gure hezkuntza sistemara iritsi berri diren ikaslei eskolako komunikazio hizkuntza eskuratzeko prozesua erraztea helburu duena, oinarrizko gaitasun komunikatiboa lortzea eskola eremuan erlazionatzeko eta aldi berean integratzeko eta horrekin batera laguntzea eskolatze hizkuntzari lotutako gaitasuna garatzen eskola arrakasta lortzeko. Ikastetxekin egin dugun lehenengo hurbilpenean emaitzak onak dira eta gure asmoa datorren ikasturtean programa bera edatzea sistema bere hainbat ikastetxetara. Horrekin lotua, irakasleen formazioa eta metodologien egokitzapena ere funtsezkoa izan dira prozesu honetan, eusle, prestakuntza, aholkularitza, jarraipena, ebaluazioa. Atzerriko hizkuntzari dagokionez, aholkularitza programa propio diseinatu dugu ikastetxeentzat, xedea. Ikasleen hizkuntza trebetasunak era sistematiko, koordinatu eta planifikatuan garatzea, ikasteko hizkuntza guztietan marko eleaniztunean eta atzerriko hizkuntzetako irakasleentzat prestakuntza integrala bultzatuko dugu aholkularitza era berri batean, transversala ikuspegi oso batekin. En los últimos años, el modelo D se ha establecido como el modelo mayoritario. Debido al crecimiento del modelo y de los cambios sociales en los últimos años, cada vez son más variadas las tipologías de familia que se agrupan en estos modelos en euskera. También ha cambiado el perfil del profesorado. Es por ello que nos encontramos en un momento en el que el sistema debe replantearse las estrategias lingüísticas y prácticas metodológicas. La mejora de la competencia comunicativa en euskera de nuestro alumnado y el incremento del uso del euskera en los centros escolares será una de las líneas de trabajo prioritarias en el próximo curso. Para ello, hemos puesto en marcha 4 nuevas líneas metodológicas y de asesoramiento a los centros que trabajarán en red. Se pivotarán como proyecto piloto para aprender de la experiencia, generar evidencias de buenas prácticas y poder sistematizar una línea de trabajo con un impacto tasado, para lo cual contaremos con la colaboración y supervisión de equipos universitarios de nuestro sistema. Bosgarren palanka, elkarbizitza eta eskola aniztasuna. Elkarbizitza eta eskola aniztasuna sustatzeko bizikasi eta hezkidetza programatan ere ekintza berriak sartuko ditugu. Bizikasiren eremuan, ikastetxe publiko guztietako bat taldearen kideen prestakuntzari ekingo diogu hain zuzen ere, oraingoan. Berdinen arteko laguntza sistemen ingurukoa, bitartekaritza, kalitate zirkuluak, bizikidetza positiboan gure ikaslei beharrezko protagonismoa eskaintze aldera. Era berean, hainbat ikastetxetan bizikidetzaren kalitatea neurtzeko tresna martxa jarriko da esperientzia berritzaile gisa. Ildo honetan, bai bizikasin eta baita hezkidetzaren zutabeak oinarritzat hartuta, jarraituko dugu kalitatezko material didaktikoak egiten, irakasleek bizikidetza eta hezkidetza era transversalean
landu ditzaten. Hezkidetzaren eremuan, prestakuntzari dagokionez 2021-22 ikasturtean hezkuntza afektibo-sexuala izango dugu ardatz. Horretarako ikasturtean zehar, irakasle guztiei zuzendutako berariazko prestakuntza eskainiko diogu. En el marco de una escuela inclusiva, implementaremos en varios centros sendos protocolos de detección temprana e intervención vinculada a dificultades de aprendizaje y las altas capacidades. Programa horiek guztiak Euskal Hezkuntza Sistemaren kurrikulunaren hausnarketa sustatu nahi dugun testu inguru baten barruan geratzen dira, eskumen ikuspegia sustatzeko eta nahi dugun ebaluazio ereduari buruzko eztabaida irekitzeko. Era berean, hezkuntza ikerketa zorroztasunez sustatu nahi dugu Euskal Unibertsitate Sistemako unibertsitateekin lankidetzan eta laguntzarekin. Hezkuntza sisteman hainbat erronka ditugu azken urteotan, besteak beste, irakurtzeko eta idazteko gaitasuna areagotzeko beharra eta hizkuntzen ikaskuntza. Hauei, pandemiaren ostean, nabarmendu eginda digitalizazioari ekiteko beharra, ikasle bakoitzaren ikaskuntza beharrak eta erritmora egokitzen ahalbidetzeko. Pandemiak eragindako erronka berriak ere badauzkagu eta helduko diogu. Kurrikulum sozioemozionalari buruzko prestakuntza teori praktikoa eskainiko diegu ikastetxeei. Azkeneko asteetan zuzendaritzarekin ikitako bileratan ere jaso dugu berein mezua eta berein kezka, eta da azkeneko urte honetan ikasleek jaso duten edo jasan izan duten bizipen emozional hori. Eta horri datorren ikasturtean ere heldu nahi dugu. La importancia que tiene la salud mental y el bienestar emocional se ha puesto de relieve a lo largo de estos meses en los que hemos tenido que adaptarnos a una nueva normalidad que poco o nada tiene que ver con lo que tradicionalmente hemos entendido asociado a ese concepto. Nos situamos ante un reto al que hay que responder con actuaciones educativas que permitirán minimizar el impacto negativo derivado de la situación y, asimismo, convertir esta en una oportunidad de aprendizaje y desarrollo personal. Por una parte, para ayudar en la gestión de las emociones, hay que saber reconocer e identificar las señales físicas y los pensamientos, indagar y descubrir las causas por las que nos sentimos así, ser capaces de verbalizar los sentimientos y emociones que nos generan las diferentes situaciones, para tomar conciencia de lo que se siente y trabajar la expresión adecuada. Por otro lado, promover la reflexión en el alumnado sobre el modo en que ha actuado ante las experiencias vividas contribuirá a la autorregulación de su proceso de aprendizaje emocional. Trabajaremos con nuestro alumnado de manera sistemática aspectos como disponer de estrategias para poder afrontar el sufrimiento emocional que les haya podido ocasionar la pandemia COVID-19, tolerar el malestar y la adversidad, manejar adecuadamente las situaciones de frustración o de dificultades emocionales y ayudar a recuperarse de eventos difíciles, potenciar las habilidades socioemocionales, mejorar las actitudes hacia sí mismo y hacia otros, pudiendo manejar de modo efectivo las dificultades interpersonales, impulsar los comportamientos sociales positivos, mejorar el sentimiento de sentirse valorado, incrementar la motivación y el interés del alumnado, mejorar los comportamientos de promoción de la salud y la sensación de pertenencia al grupo escolar. Esto redundará en la mejora del aprendizaje, de la participación y de los logros escolares. Para alcanzar los objetivos mencionados, es imprescindible la formación y la sistematización en la intervención con todo el profesorado del sistema educativo vasco. Esan bezala, kanpo probek hezkuntza sistemaren funtzionamendua ezagutzeko balio dezakete, bai eta ikastetxe jakin batzuen arazoak detektatzeko eta hobetzeko proposamenak jorratzeko ere. Kanpo ebaluazioak garrantzitsuena markatu dezake eta gure sisteman eta ikastetxean hobetu beharreko zenbait esparru antzematen lagundi ezaguke. Baina, gure sistemaren argazkiaren zati bat baino ez digute eskaintzen, horregatik ikertzen jarraitu behar dugu, galdera berrien bilaketa osatzen lagunduko diguten tresnak ezagutzeko eta aplikatzeko, laguntzako, hezkuntzako esku hartzen plangintzetan eta hobekuntzetan eragiteko. Azken batean, etapa eta testu inguru desberdinetako jardunbide honenak identifikatu behar dira dimensio desberdinetan arreta jarriz. Aztertu eta ebaluatu egin behar dira
ikastetxei aldaketarako eta hobekuntzarako palankak identifikatzen lagundu ahal izateko, emaitzetan eta evidentzietan egiaztatzeko erabakiak hartzen jarraitu ahal izateko eta ezagutza hori sistemara transferitu ahal izateko. Gure sistematik temperatura hartzen jarraitu behar da. Pandemia testu inguru batean planteatu behar ditugun funtsezko galderak identifikatzea aldera. Testu inguru horretan oztopoak eta ziurgabetasunak gainditu dira eta ikastetxetan lanean jarraitu ahal izan dugu normaltasun baten barruan. Batez ere, erantzun beharreko erronkak identifikatzen eta ikastetxen eta hezkuntza komunitate osoaren aholkularitza eta laguntza hobetzen jarratu nahi dugu. Zalantzarik gabe, ebaluazioak hezkuntza programak hobetzen laguntzeko balio behar du. Bai sistema mailan, bai ikastetxe mailan, ikasleen premien eta eskubideen zerbitzura egon behar baitute. Irakasleen jarduna, hezkuntza erakundeen funtzionamendua eta sistema osoa baloratzeko ere balio behar dute. Garrantzitsuena da ebaluazio horiek testu inguruan kokatzea eta ezagutza berria ematea, baina batez ere argi izatea zertarako ebaluatzen dugun. Gure hezkuntzak erronka handiak ditu aurrean. Etengabeko hobekuntza horretan denon artean zehaztu behar ditugu datozen 10, 15, 20 urtei begira gure hezkuntza sistemaren oinarriak, zutabeak. Aukera polita daukagu euskal hezkuntza sistemaren ibilbide horria elkarrekin perfilatzeko. Lankidetza eta pedagogia erdigunera ekarri behar ditugu. Eskolak dauka komunitatea indartzeko gaitasuna. Horretarako, eragileen ikuspuntuak ezinbestekoak izango dira. Zuetaz, ez ezik, irakasleen ikuspuntuak ezagutzeaz aparte. Gure hezkuntza ekosistema osatzen duten eragileen parte hartzea ere beharrezko izango da. Hezkuntza formalaren eta ez formalaren arteko sinergiak sendotzea beharrezko izango da, erakunde ezberdinen saretzea bultzatu beharko dugu, zenbait erronkei eraginkortasunez erantzuteko. Alegia, ikastetxeak enpoderatu behar ditugu. Eta ikastetxearen ekosistema. Eta ikastetxearen ekosisteman sartzen diren elementu eta erakunde guztiak indartu behar ditugu. Eta elkarrekin lortuko den emaitza, askozaz interesantegoa eta potentegoa izango da. Eta hor ere sartzen ditut hemen dauden alderdi politikoak, zuek ere, denok. Eta talde parlamentariok ere, alderdi bakoitzak legitimitate guztiarekin gainera egin nahi duen kritika politikoaz haratago, hezkuntza eremu politikotik urruntzeko eta ikasle ardatz izan dadin, gizarteak hala eskatzen digula uste dut, guztion lankidetza hori funtsezkoa dalako. Azken finean, erronka kolektibo bati buruz ari gara, etorkizunaz ari garelako. Hezkuntza azken batean, talde oso baten ahalegina da, eta ongi etorriak izan bitez, kritikak gehitzeko, hobetzeko asmoaz bada. Beraz, baloreak, ikastetxen proiektuak indartu, eta ahaldundu, enpoderatu, aniztasunaren eta ekitatearen erronkak, euskararen evoluzioa beste hizkuntzekin batera, eta digitalizazioa, hor daude oinarriak. Egin dezagun lan norabide horretan. En definitiva, hay que identificar las mejores prácticas en diferentes etapas y contextos, que hay muchísimas, poniendo el foco en las dimensiones o en dimensiones diferentes. Analizarlas y evaluarlas para poder ayudar a los centros a identificar palancas de cambio y de mejora, para poder seguir tomando decisiones validadas en resultados y evidencias y para poder transferir ese conocimiento al sistema. Hay que seguir tomando la temperatura en nuestro sistema continuamente de cara a la identificación de las preguntas clave que debemos plantearnos en un contexto de pandemia en este momento, donde se han superado obstáculos e incertidumbres y hemos podido seguir trabajando en los centros educativos dentro de una normalidad, relativa normalidad, y mucho esfuerzo. Ante todo, queremos seguir trabajando en la identificación de los retos a los que debemos responder y mejorar el asesoramiento y acompañamiento de los centros educativos y de la comunidad educativa en su conjunto. Por supuesto, hay que seguir puliendo herramientas de evaluación y buscando nuevas maneras de medir el aprendizaje, integrando nuevas alternativas para poder incidir en la mejora continua del sistema educativo, poniendo más énfasis en esos procesos educativos, identificando palancas de éxito para el aprendizaje y oportunidades de mejora.
Sin duda, la evaluación tiene que servir para apoyar la mejora de los programas educativos a nivel de sistema y a nivel de centro, puesto que han de estar al servicio de las necesidades y derechos del alumnado. También tienen que servir para valorar la actuación del profesorado y el funcionamiento de las instituciones educativas y el sistema en su conjunto. Lo más importante es que estas evaluaciones sean contextualizadas y que aporten nuevo conocimiento, pero sobre todo que tengamos claro para qué evaluamos. Es necesario apoyar y fomentar una cultura de evaluación desde diferentes ángulos, porque en ella se encuentran algunas de las explicaciones de los aciertos y de los retos de nuestro sistema, pero ante todo queremos confiar en el profesorado, que es el que sabe mejor cómo va el proceso de aprendizaje del alumnado. Y es una figura a la que tenemos que reforzar. Este es nuestro objetivo, reforzar el profesorado. La evaluación debe servir para abrir procesos de reflexión y debate constructivo en la comunidad educativa y en la sociedad en general. Un buen diagnóstico de cualquier evaluación logrará tener impacto si va acompañado de una reflexión compartida. Hay cuestiones fundamentales y retos identificados que deben de ser compartidos, socializados y explicados desde la corresponsabilidad, siempre con el fin de identificar los cambios necesarios para la mejora del sistema. Argazki honek hezkuntza sistemaren analisia egiten du etorkizuneko euskal hezkuntza sistemak behar dituen legea osatzeko lanean lagungarri gerta dadin. Dudarik gabe, euskal hezkuntza sistemak adostasunerako, elkarlanerako eta akordiotarako bidea hartu beharko du hurrengo ikasturteetan. 40 urte hauetan egindako lan onari jarraipen emateaz gain, hurrengo urteetan erronka berriak izango ditugu eta horiei aurre egiteko behar dugun hezkuntza politikak kontuan hartu beharko ditu gizartean dugun konplexutasunaren aurrean. Bertan dauzkagu globalizazioa eta gizarte aldaketa, aldaketa klimatikoa, migrazioa eta aniztasuna, digitalizazioa eta hizkuntzaren auzia, azkarrak diren aldaketa sozial eta teknologikoei buruz ari naiz. Horretarako, konfiantzan eta lankidetzan oinarritzen eredu eraldatzaile bateruntz jauzia egin beharko dugu. Beste erronka bati referentzia egingo diot, jaiotze tasa duen berakadak dakarren inpaktua. Hain zuzen ere, ikastetxetako ikasle kopuruetan eta horren planifikazioan izango duen eragina hurrengo urteetan. Euskal gizartearen agertoki berri horretan dauzkagun erronka guztiak Euskal Autonomia Erkidegoaren hezkuntza politikaren agendaren erdigunera ekarriko ditugu. Era berean, hezkuntza eragile guztien eta gizarte osoaren kolaborazioa eta implikazio beharrezko izango zaigu eremu horietan eta tokian tokiko ekintza komunitarioak sustatu beharko ditugu gure herrietan, gure hirietan, kalitatezko hezkuntza sistema propioan bide egiten jarraitzeko. Desafio berriak heldu zaizkigu eta hoiei heltzeko etorkizuneko belaunaldiei utzi nahiko genuken ondarea. Labur bilduz, hau da gure euskal hezkuntza sistemaren diagnostikoari buruz egindako argazkia. Orain, azalpen hauen ondoren izan ditzazkezuen zalantzak argitzeko prest gaude. Bai hezkuntza sailburuordea, zein administrazio eta zerbitzuetako sailburuordea, lanbide heziketako sailburuordea edo isei ibeiko zuzendaria. Guztiei, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bildarratz sailburua eta baita Pedro Sandera.